Animaliak erasora kauso neska mutilak, ze gertatzen da artistak, interneteko ederrenak zarete. Gaur animali buruz hitz egingo dugu, baina eskaletik ikusten dituzuenei. Ez. Gaur animalia ornodeni buruz hitz egingo dugu. Eta bakizu zer den honena, mota desberdin asko daudela. Animalietan adituak izateko prest, bada, goazenara... Lehenik, goazen ugaztunekin. Gu bezala ugaztunak animalia klase liluragarria dira. Tira, etxe aski, baina ia ezaugarri asko partekatzen ditugu haiekin. Ugaztunak oso animalia maitagarriak dira haurtxoentzat, amaren zabeletik jaiotzen direlako. Gu bezala, eta lehenunetik hilez estalita daude. Eta beroki biltari txikiak balira bezala, gorputza hilez estalita daukate. Ilagi horrek gauza askotarako balio die. Batzuei hotzik ez izateko balio die, eta beste batzuei arrokiriarako. Leoi baten adatza adibidez, boterearen simbolo bat da. Txakurtxo maitagarriak mimoak eskatu eta pozez betetzen zaituzten. Katoak interneteko erregeak, beren bihurrikeria eta dotoreziaren elefanteak erraldoiak direna. Eta ez dirudien arren, ilea ere badute, nahiz eta finagoa eta eskazagoa izan. Orain, aireko erregeak, hegaztiek arrano handitzuenak ikasi eta kondore handinetaraino, zeruak graziak eta boterez menperatzen dute. Nork ez du haiek bezala egan egin nahi izan, hegoak zabaldu eta izearen askatasuna sentitzearekin amets egitea. Nik arrano izan nahi dut, altu egan egin eta mundua goitik ikusi. Hegaztiak ugaztunak ez bezala, arrautzetatik jaiotzen dira. Bizitza gordetzen duten mirari txikiak, eta inaiz arrautza frigitu ezari, benetako arrautze baizik. Bakoitza naturaren miraria da, gainera, lumak dituzte, egan egiteko. Bero egoteko eta bikotea aurkitzeko balio dietenak. Lumak dira bizirauteko eta aurrera egiteko sekretua, bai, entzuten zuen bezala, lumak ederrenak izateaz gain, funtzionalak ere badira. Hegazti batzuek, hain kolore politeko lumak dituzte, hau zabalik geratzen baitzara, naturaren ikuskizun bat, imaginatu horrelako jantzi batekin ligatzea, ostadarra gorputzean eramatea bezala izango litzateke. Narrastiak eskapismoaren artistak! Presta zaitezte oioi purdirako, narrastiak datozelako! Horiek ere arrautzetatik jaiotzen dira, baina hor bukatzen da hegaztien antza. Bere gorputza eskataz estalita dago, armadura supertxula bat bezala, zaratarik egin gabe buitzen diren zuriak. Zugeak kolorez aldatzen diren muskerrak magoak bezala, dinosauroen garaikoak diruditen dordokak tartean. Arrainak, uraren ninjak, eta orain uretaragoaz, arrainen ordua da, ozeanoko erregerreinak, arrautzetatik jaiotzen dira eta gorputza eskatak estalita dute, baina guk ez dugun superboterea dute. Urazpian hartzen dute arnasa, nola? Brankiekin, estalian birika txiki asko edukitzea bezala. Harrigarria! Anfibioak, animalian erreinuko agente bikoitzak, eta azkenik, baina ez garrantzi gutxiagoko anfibioak, kamuflajeren artistak, agente bikoitzak dira. Uretan eta lurrean bizi direlako, lurorotako ibigailua, azala ezea eta leuna du, eta batzuek kolorea aldatzen dute kamuflatzeko ninjak bezala. Aditu bihurtuta, ikasketa guzti honen ondoren, animalien munduaren benetako ezagutzaile bihurtu zarete, eta hori da dena nere biologo maitiak. Aurkekuntzaz beteriko bide iluragarria egin duzue. Espero dut zuei gustatzea animalien munduan zehar egindako bidea hau. Habitat eta portaera paregabeak esploratuko baitutugu. Orain asko dakizu animali ornodeni buruz, ugaztunetatik narrastietaraino, eta harro egon zaitezte zuen lagunekin. Partekatu ikasi duzuen guztia, jolasaldiko inbidia izango zarete zuen ezagutzei buruz gehiago jakin nahiko dute denek. Bideoa gustatu bazaizue arpidetu kanalera, beti gehiago baitago ikasteko. Eman kanpaiatxoari nire abenturak ez galtzeko eta bideo berrien berri izateko, eta utzi iruzkien batzuen animaleari gogokonearekin. Gustatuko litzaidaki jakitea, zein izan den gehien kitu zaituena. Urrengo bidean ikusiko dugu elkar artistak, agur, urrengo abenturar arte!